Itzibar, EHUko irakasle eta Euskaltzaindiako kidea, lehenik eta behin, mila esker gurekin egoteagatik. Eta EHUko irakasle bezala, nola ikusten duzu unibertsitateak Euskaraldia bezalako proiektu batean parte hartzea? Oso ondo, kanpainetan parte hartzea oso ondo dago, urteroko kanpaina dela uste dut. Behar bada urten oihartzun gehiago edo izan dezake. Baina nik uste dut, adabaki bat, partxe bat baina ez dela. Bai unibertsitatearen parte hartzea eta bai beste erakundeen parte hartzea, kanpaina hau uste dut Eusko Jaurlaritzak Jaurlaritzak antolatua dela, baina uste dut adabaki bat baino ez dela, askozaz ekimen indartsuagoak eta egin behar direla. Zuk unibertsitate honetan bertan, Euskararen erabilera komunikabideetan irakasgaiko irakaslea izanik, nolakoa dela uste duzu fakultate honetako ikasleen euskara maila? Bueno, nik ezagupenari dagokionez behar bada, ez dut nabaitzen euskara maila hori, gutxiagoa denik beste urteekin konparatuz. Baina bai erabilera nabaitzen dugu gutxiago erabilia dela. Eta hori arazo serioagoa da, ze erabilera lotuta dago gaitasunarekin. Eta ez baduzu erabiltzen esan nahi du, behintzat parte handi batean, gaitasun gutxiago izan dezakezula. Beraz, erabileran bai nabaitzen dugu. Gure eskoletan, lehenengo urteko eskolak lehenengo urtean ematen ditut, oso gutxik hitz egiten dute, ia inork ere ez. Eta egia da, ikasleak Bilbo ingurukoak direla, eta ez dela lehenago bezala, Euskal Herriko beste tokietatik ugari etortzen ziren, eta baina hala ere, nik esango nuke, erabilera errealak erakusten duela oso egoera ez dela ona, bat ere ona. Eta komunikabideetan erabilera egokia da? Nik ezagutzen ditudan komunikabideetan, telebistan edo Euskadi Irratian, komunikabide publikoetan edo zeresanik ez berrian eta edo beste komunikabide edo beste telebista pribatuetan, telebista maika eta holakoetan, nik uste dut ona dela, hain zuzen ere profesional oso onak ditugu, eta baina behar bada, lanpostuak ez dira hainbeste, eta gutxiago ezagutzen dut, sare sozialetako zera, eta hor, denetarik engo da, baina, euskaldunek behintzat, euskaraz egiten dutenek, nahiz eta euskara batua ez egin, edo, nahiko ongi egingo dutela euskaraz egiten dutenek. Eta orokorki, euskararen erogoerak azkenengo urte hauetan, hobera egin du? Ez dut uste hobera egin duenik, nik uste dute estankatuta dagoela, baina esango dizute zein den arrazoia. Funtsa da gu euskaldunok garela bigarren mailako hiritarrak. Hau da, bai frankismoak debekatu eta erreprimitu egin zuen. 78ko konstituzioak jarri du bigarren mailan, esaten du, 3. artikuluak esaten du, gaztelania ikasi jakin behar dutela Espainiako guztiek. Eta gero, euskara eta beste hizkuntzak ofizialak izango direla euren esparruan estatutoen arabera. Bai frankismoak eta bai 78ko konstituzioak era batera edo bestera baztertzen dute euskara guztiz. Guk ez daukagu eskubiderik geure hizkuntzan hitz egiteko. Baina, ez daukagu estatuaren erakundeen aurrean, ez da gure erakundeen aurrean ere. Zu deitzen baduzu gaur, Osakidetzara, esango dizute, por favor, en castellano, esango dizute. Oda, Frankok esaten zizun, habla usted en cristiano, eta gainera, izuna edo preso. Por favor, hable en esto. Hau da, guk ez daukagu eskubiderik. Bigarren mailako zera daukagu.
Da, nik uste dut errebindikatu behar dugula geure eskubide, hizkuntza eskubide, uste dut funtsezko eskubidea dela. Eta orduan, zer egin behar dugu? Ba, bueno, guk eskatu behar dugu aldatzea konstituzioa. Aldatzea Gernikako estatutua, eta guk eskubide berberak izatea. Eskubide berberak izan behar ditugu, ba, guk zergak ordaintzen ditugula, besteak beste. Eta guk eskubidea daukagulako. Eta orduan, hemen jarri behar da, euskara denek ikasteko eta jakiteko moduan. Eta bakoitzak hitz egin dezala nahi duen hizkuntza. Eta hola, alkar, gizarte arazo bat, hartuko du. Bestela, goiz edo berandu, sortu beharko da mugimendu bat, mugimendu nahiko zera, errebindikatibo sendo eta gogorra beharko da, geure eskubideak eskatzeko. Eta kanpainen bidez, ez du ezer oso gutxi, ahaztu egiten dira, datorren urtean erabilierari dagokionez arazo berdina izango du okerragoa, eta, bueno, egin beharko zerbait. Iaz, esateko emakumeek martxoan 8 greba egin zuten. Eta hori izan zen zerbait, oihartzun handiko zerbait. Halako zerbait egin beharko da, horretarako behar da, gizarte mugimendu bat, euskaldunen mugimendu bat, gizarte mugimendu bat, eta gogor jarri geure eskubideak, hizkuntza eskubideak, aldarrikatzeko eta eskatzeko toki guztietan. Eta unibertsitatean ez gertatzen da, bueno, esate guk irakasleok dekanotzan izaten dugun bilera batean, dekanoak esaten du, egunon, eta, bueno, el orden del día será el siguiente, eta dana erderaz. Eta, bueno, noizean behin batek edo bestek, hitz egiten dugu euskeraz, eta gehienek ulertzen dute, eta gainera denek dute aukera ikasteko, eta hortarako liberatzeko zera dago, dirua dago, urtetan egoten dira euskara ikasi nahi badute zeran, lanik egin gabe, eta hortarako. Eta guk, orduan, guk euskaldunok alde bat behar dugu eskatu, hori dagokiguna. Eta hori ezarri behar da legez. Eta bestela, ez dago gizarte arazo hau konpontzerik. Goiz edo berandu sortuko da arazo. Nire ustez. Eta etorkizuna nola ikusten duzu? Iztun gehiago egongo dira, erabilera handituko da? Nik naiz igarlea, nik uste, nik esperantza badut, sortuko dela kontu hau. Orain momentu honetan alderdi politikoek, gehiago dabiltzak gizarte gaietan, da hori ulergarria da, baina ez dira ahaztu behar gure eskubideak. Ez dira ahaztu behar, eta, zuke nahi baduzu euskaraz egin, zergatik besteak ez dauka zetan jakin euskara, hemen bi hizkuntza daude, guk euskaldunok aspaldi onartu genuen bilinguismoa, bi izatea. Orduan, guk ere, zer hori, erderaz inposatu zitzaigun hori, hemen hizkuntza inposatu bakarra erdera da, inposatu zitzaigun hori, gu ere onartzeko prest egon ginen. Hori aspalditik, urtetik gehiagotik. Horrek eskatzen du, erdaldunek ere euskara ikastea, eta orduan, toki guztietan nahi duenak bietako edozein erabiltzea eta besteak ulertzea. Mila esker gurekin egoteagatik. Zui.